kulturgintzaren transmisioan etorri naiz gonbidaturik UESiko literatur asteari buruz hitz egiteko. 13 edizio egin ditugu, 1998 garren urtean hasi ginen, eta intuizio bat zegoen, Oteizak esana eta gaur egun Sarasuak ere manejatzen duena, eta da, hizkuntza, euskera, korpusa ezagutzea ez dela nahiko nonbait ni euskaldunaren eraikuntzarako. Eta intuizio horren arrasto bat badago gure ekitaldi txiki honetan. Eta da, hain zuzen, literaturari eta sorkuntzari leihoak zabaltzea, eta idazleen eta sortzaileen arnasa ekartzea, eta liuramentu horretatik elikatu eta arnasa horretatik hurbil izatetik ikasleak, ekintza hauek egin batean ikaslentzako dira, UESiko ikaslentzako, ikasleak bideratu irakurle izatera, komunikatzaile on izatera, eta hori guzti hori ahalik eta gehien hizkuntza espresio baten bidez, eta horretatik literaturak badauka bere ekarria. Literaturaren astea hainbat gai jorratu ditu, 13 edizio hauetan, dela humorea, dela erotismoa, dela bidaia, filosofia, Far Westeko Far Westera ere joan ginen, eta euskal ahotsak, urre biltzaileak joan zirenetik gaur egun arte, euskaldunak Ameriketan, idazle sekretuak edo medioetan oihartzun gutxi duten idazle horiek ere izan genituen, eta poesia, eta aur literatura, eta askotariko gaiak, eta espero dezagun aurrerantzean ere horren beste urte izatea hartu eman honetan idazleekin eta ikasle eta gizartearekin. Gaurko saioan saiatu naiz pixkat zinemagintzaren transmisioaz, hitz egiten pixkat saiatu naiz hasieran pixkat hitz egitea nola jaso dudan nik, edo ni jasotako zinemaren transmisio hori nola jaso dudan, eta adibide batzuk aipatu ditugu, transmisio hori jaso dudan edo jasotzeko moduak izan direla hezkuntza arautuan nolabait esateko, eta baita hezkuntza arautu horretatik kanpo, transmisioan ikuste jasotzen dela irakaskuntzaren bidez, baina baita errealitatean edo norberaren bizitzan edozein momentutan, Eta horrekin hasi naiz, pixkat nola jaso dudan nik zinemagintzaren transmisio hori, eta gero nire praktikaren ondoren, nolabait film laburrak eta ikusentzunezko lan batzuk ekoiztu eta zuzendu ditudan neurrean, esperientzia horren ondoren nola saiatu naizen irakaskuntzan nik jasotako hori eta praktikatutako hori transmititzen, Eta orduan, aipatu dugu batez ere, irakaskuntzan, hemen UESiko ikusentzunezko komunikazio graduan, ematen ditudan ikasgaien artean, batez ere egon gara hitz egiten UES Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaz, Eta hor bertan azaldu dut, nondik jaio zen, jaialdi hau, dagoeneko 6. edizioa prestatzen ari gara orain bertan, datorren maiatzean egiteko, eta, pixkat horra aipatu dut, proiektu horren berezitasunak, pixkat Euskal Film Laburren sustapen hori, alde batetik, egileen lanak erakusteko eta bultzatu sariketa baten bidez, bultzatzeko helburua daukala, bestetik eta jaialdi hau besteetatik nabarmeki bereizten duen ezaugarri bat dela, bertako ikusentzunezko 6. mailako ikasleek antolakuntzan parte hartzen dutela, urtero, eta horrek suposatzen duen lan guztiarekin, eta zinemagintzan profesionalekin harremanak, eta baita hitz egin dugu, nire esperientziaren, zinemagintzaren bidez, praktikaren bidez, transmititzen, saiatzen zaren horretan, Eta oso interesgarria izan da, eta
hor atara dira eztabaidak, euskal sinema zer den, pizkat atara da hor eztabaida interesgarri bat, eta horrela oso interesgarria izan da.